Bombilla honi begira egon, izan naiz asko luzaro. Zuri-zuria ikusten duta, harritua naiz zeharo. Beste zeo zer baldin bazen hau, akaso nuke nahiago. Baina bombilla tokatu zaita, ni orain hemen txenago. Martxoan bertzoan, bombillaz bazait, pizten orain txeakabo. Pizten orain txeakabo. Goizeko 8 dira ta orain, ni goxo bailotan nago. Oraintxe arte eukiak nitun, nik neuk ametsak oparo, baina honek jodu ta iratzartu nau. Oraintxe bertan zeharo, benga erlojutxo, emaizkiazu, 5 minututxo eiago. Benga erlojutxo, emaizkiazu. Oraintxe jarri didak gauzak errezegi. Fenomeno itxuran ni naiz elizegi. Benga saldu aurrera, ez utzi, benga segi. Gaurko honetan ere txapela ez merezi. Mustro bilakatu naiz, dauzkanik 6 begi.